Berrikuntza eta ekintzailetza sare globaleko RIEG Deusto Bizkaia proiektua Deustuko Unibertsitateak gidatzen du, Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin. Bizkaia Got the Talent talentua erakartzeko ekimenaren bitartez eta Euskal Sareko Unibertsitate Jesuitekin lankidetzan. RIEG Deusto Bizkaiak STEM profilak dituzten pertsona latinoamerikarrak identifikatu eta lurraldera erakarri nahi ditu. Bizkaiko enpresa erreferenteen berrikuntza arloak aktibatzen eta bizkortzen lagun dezaketenak. Deustuko Unibertsitateak bere unibertsitate sare globalaren bidez lankidetza bultzatzen du Latinoamerikako Unibertsitate Jesuitekin. RIEG Deusto Bizkaiko Unibertsitate nodo gisa jarduten dutenekin. Lankidetza horren bidez, talentu berritzaile eta ekintzaile latinoamerikarra erakarri nahi da, Bizkaiko enpresetan, barne ekintzailetzako proiektuak garatzeko gai dena, berrikuntza eta teknologiako etengabeko prestakuntzako master dualaren bidez. Master hori Deustuko Unibertsitateak jartzen du sarearen esku. Master bakarra gure lurraldean, 100% metodologia esperientziala duena, learning by doing delakoan oinarritua, enpresa laguntzaileen benetako erronkak konpontzera bideratua. Master hau dualtasunaren arloko lankidetzaren adibide bat da, eta berrikuntzan erreferente diren teknologia enpresetako 100 profesionalek baino gehiagok parte hartzen dute bertan. Unibertsitate nodoek Latinoamerikan zabalduko dute deialdia, eta gutxieneko baldintza hauek betetzen dituzten hautagai zerrenden aurre hautaketan lagunduko dute. Unibertsitate titulu ofizial bat izatea hainbat adarretan, hala nola zientzietan, teknologietan, ingeniaritzetan edo matematiketan, STEM edo aipatutako arloetan gutxienez 2 urteko esperientzia profesionala egiaztatzea. Deusto Enprendek, enpresak eta bere hautagaitza aurkezten duten STEM arloetan prestakuntza eta edo esperientzia duten pertsonak konektatzen ditu. Horretarako, pertsonek masterra egingo dute eta enpresa parte hartzaileetan lan egingo dute. Aurreko guztiaren helburua Bizkaia eta Latinoamerikaren arteko sare lotura sortzea da, Jesuiten unibertsitateen bitartez.